Torreviejara joan nintzenean, Torreviejako etxean etxe txikia egin nuen. Untxi pelutxea etxe txikira sartu nuen. Beste etxe handi bat egin nuen eta muñekak sartu nituen. Kabartzen egon nintzen. Animaliak ikusi dituen. Jirafa, kostruka, gazelak eta hango gazel bat sakanean agarrak. Ondo pasatu nuen. Santa Susanako hoteleko pisina da hau. Bertan Carmen izeneko neska batek pisina aurrean egunero jolasak egiten zuen umeentzat. Eta oso ondo pasatu nuen. Lekeitxoko kanpinera joan ginen eta lagun askorekin jolastu ginen. Eta guraso asko. Pistinara bainatzera joaten ginen, tenisean ibiltzen ginen, eta gauza asko egiten ginen. Eta oso ondo pasatu genuen. Ibon Destaneseko lagura joan ginen, Telmo, ni eta Aita. Eta oso polita zen. Zaldiz inguraturik egon ginen. Ni Mendixako kanpinean egon nintzen, eta libelulak eta ikusinan eta piztinan baino nintzen, eta jolastuta enan baloiakin. Ni eta nire ama eta Aita eta Garazi nire lenguzina joan ginen mendira. Bero handia egiten zuen orduan ez ginen ailegatu mendi puntara. Lekeitxoko kanpinera joan ginen eta kutsuan zeuden libelulak. Kabartzenora joan nintzen eta rinozeronteak handiak ikusi nituen, potoloak eta adar handiak zituzten. Eroinera joan ginen eta Oskoiteleko pistinara joan ginen eta toboganetik bajatu ginen. Eta gero ama jakusira joan zen, eta Ainhoa eta ni pistina handia joan ginen. Lekeitxoko kanpinea joan nintzen nire lagunekin, eta han zegoen pistina bat. Eta bertan egin genuen lota ondo pasatu genuen. Udan Moia berrin bustan beltza harrapatu nuen eta atxonari eraman nion. Egun batean, kanpira joan ginen Xabat, Niko, Olatz eta Maider. Eta gauean txakurra zangoak hasi ziren. Eta Niko arte zen kanpora eta hamak azpian basurdea zegoen. Errioxara joan nintzen eta Aitatxo amatxorekin eta Iraiarekin amamarekin joan nintzen pistinara eta jolastu togoanetik eta joan ibili nintzen. Egun batean, kanpina joan ginen Maider, Olatz, Aritz eta nik kanpina montatu ginen, gero afaldu ginen, lota joan ginen eta txakurrak, zaunkaka zauden eta Aitak antzontziotan ertezan eta basurdia zon eta linterniakin elzoan eta iesen zoan. Mendixako kanpinean putzu bat zegoen eta han libelulak eta loreak zegoen. Zerdeinara horretan joan nintzen. Itxasontzi hande batean joan
Azkenian pez mokordo ikusi nuen. Luze-luzea zendakaka emate zuen.